Kaixo! Bueno, gaur nator gomendio txiki batzuk ematera, hau da nire iritzia, baina bueno, nire ustez, ez dakit, lagungarriak izango dira, edo, ala izate, espero. Lehenik eta behin, bai edo bai beti, estenatoki batean egin behar duzuena da, zuek izan. Sareten modukoak. Eta bakit ematen duela topiko bat, baina eske hau horrela da. Azkenean, inoiz ez duzue jakingo epaimahai batek edo ikuslek zer nahi duten ikusi. Orduan, erarik onena haiek disfrutatzeko da, norbait disfrutatzen ikusi. Eta erarik onena zuek disfrutatu dezazuen da, zuek izaten. Orduan, hori lehenik eta behin. Eta gero, bigarrenez, hau da maz zuek ondo sentitzeko eta horrela, egin eskema mental bat, zaudetenean entrenatzen, ensaiatzen edo estenatokira atera baino lehenago, eta eskema mental horretan banatu. Lehenik eta behin, zer kostatzen zait. Imaginatu koreografia batez ari garela, adibidez. Zer kostatzen zait, ze pausurekin daukat, ez dakit, zailtasun berezi bat, eta orduan, kostatzen zaidan horri eman erantzuna, ez? Osea, zer egin hau ez gertatu dadin. Eta beste aldean, askotan gure buruari zerbait ezin dugunean egin edo ateratzen zaigunean, pues daukagu hor gure burua retroalimentatzeko joera hori. Pues identifikatu eta hori kendu, bidali. Orduan, nire ustez oso erresa da gauzak negatiboki ez hartzeko eta gogotsu hartzeko, oso ona da eskema mental hori. Zeintzuk dira nire arazoak? Hauek. Erantzuna zelan eman, eta zein ez da arazo erreal bat, da bakarrik, pues, blokeatu nahi zela. Eta gero azkenik zer ez da egin behar, osea, niretzako da super garrantzitsua, ezin zarete inoiz gelditu. Okertzen basarete, ez da ezer gertatzen, porque incluso igual, kanpotik besteok ez dugu ikusten, osea, ez gara konturatzen, ez dakigulako zein den kantaren letra, edo koreografia, edo ez dakigu ezer. Orduan igual ez gara konturatzen. Eta konturatzen baldin bagara, ez da ezer gertatzen ere ez, porque jarritzen baldin baduzu eta disimulatzen baldin baduzu hori, jazta, listo. Baina, bai konturatuko gara, pues, gelditzen bazarete. Orduan nire ustez, osea, jarrera kontua da. Okertu naiz, ez da ezer gertatzen, horrek igual ez du zer ikusirik gero gertatuko denarekin. Igual disfrutatu dezaket, igual izan daiteke ikuskizun super polit bat eta super on bat, porque guztiak okertzen gara. Baina egin behar duzuena da, pues, igual ez nabaritzea. Eta listo.